Nafarroko Unibertsitatea oso pozik dago kongresu horren parte izatea, zer ikerkuntza oso garrantzitsua delako gure instituzioan. Naiz eta Nafarroko Unibertsitatean ez dauzkagu klaseak euskeraz, euskeraren presentzia handitzen ari da, ikertzaile eta ikasle euskalduna kopurua igotzen ari delako, eta horregatik euskera gero eta gehiago egoten da gure laborategietan, eta beraz ikerkuntza egiten dugu baita ere euskeraz. Esan dezakegu, Ikergazte gure etorkizunaren parte handi bat izan daitekeela eta gure etorkizuna hor egon daitekeela. Zergatik esaten dut hori. Alde batetik, ikerkuntza ondasunaren sortzen du, eta gero beste aldetik daukagu ikertzaile gazteak dira aurrerapen berriak sortuko dituztenak. Ikergazte beste gauz bat da, behar bat ez gara konturatzen, bat da, esperientzi berezi bat ez dala ikusten alako gauz bat mundu zehar kongresu batetan ikergai ez desberdinak elkartzea. Eta hori zer egiten du? Disiplina-arteko interakzio bidez, kolaborazio molde berriak esploratu daitezke eta horregatik proiektu eta gauz oso interesgarriak eraiki daitezke era honetan. Ez da batez ere, normalean kongresuak dira oso zehatzak eta ez dira hain zabalak ikergaien aldetik. Eta hori da niretzako gauz oso garrantzitsua Ikergazte jartzen ari dela mahai gainean eta esperimentu bat bezala ikus dezakegula etorkizunean sortzen dituzten gauz berriak.